baina praktikamente ez da betxi konbentua. 650 urte. Eta, sobre todo, jangoikuen zera izin bidau, zain beste urtetan bokazioak ez faltetia be, ze hoxe da precisamente eguna, 1308 zen, hoxe, 7 de julio, hoxe da eguna, Don Tello que bana, en la confirmación de... Da daku, originala dugu ganera, berena Don Tellona. Gu eska, por ejemplo, grupo bate amentxe batu gaila, eta gero ez, sino que elixiek, esan duguna, ez da? Oin zeiren urtetik, hemen daudau, zer esan gotzut, una orden, no? Instituzio bat, Osa, elixia guztizien izenien izango gonduke, duna otoitza. Gure bir principalena da otoitza da, goxetik gaber arti. Guk eske lehenteretan etegatzen da, eta natik, emazta faltetzen enteretia bet, jangoiko badaki. Eta zentutzu, bueno, a ber, zeudak izo zeinedo konpreminia, eta akordo baratik. Erakusketa dango da, Julixo guztizien erakusketa, hementxe bertan, dango da. Panel batzuk ituriko dira, komentu hasi zanien, zelako esan herria, zelan evoluzionetan kuentan, eta gero... Dokumentuek. Gero esan duena, klabe 100 balo, zerin dauena, Museo de Arte Sacro, ekarreko, da gero koruko horre liburu ondixepe bai, da. Da gero, joaman hori zagan, bera badakitea, zerbin, dos margen bi baizak josnak eta gero zien, eta